Kontsumoa aztergai. Gaur aholku orokorrak. Adiskideok, kontsumitzaile guztiok aurrez hartu behar ditugun neurriak produkturen bat eskuratzean edo zerbitzuren bat kontratatzean. Hasteko, erreklamazioren bat izan ezkero, saia zaitez produktua edo zerbitzua eskuratu duzun saltokiarekin adostasun batera heltzen. Ezin bada, erreklamazio horri askatu eta kopia bat kontsumo bulegoren batera eraman. Garrantzitsua da erreklamatzen dituzun ekintzak frogatzen dituzten agiriak aurkeztea. Horregatik, gorde itzazu beti, fakturak, tiketak, kontratuak, aurrekontuak edo publizitatea. Produktuak akatsik ez badu, edo saltokiak hala iragartzen ez badu, ez daukazu eskubiderik itzuli nahi den produktuaren zenbatekoa jasotzeko. Azkenik, hobe da produktuak arbitraje batzordera atxikitako establezimentuetan eskuratzea. Erreklamazioren bat izan ezkero, errazago iritsiko baitzarete irtenbideren batera. Bide judizialera jo behar bada sinpleena kontsumitzailean elkarteren batera jotzea da. Bertan, doaneko defentsa izango baituzu 900 euroz azpiko erreklamazio guztietan. Hitz bitan, kontsumitzerakoan ez ahaztu zure eskubideak. Ez ustekorik gabe kontsumitzeko, informa zaitez.